Bai, gure ondo esan duzu bezala, gu gara jai baten antolatzailea edo jai ezberdinetako antolatzaileak. Gure eremua jaia da, ez? Gune ludikoa. Horre askotan antropologikoki esaten da, jaiak daukan indarra dala komunitatea nolabait batzeko indarra edo sinbiosi bat, komunitario bat sortzeko gaitasuna daukala jaiak, ez? Gu horretan, nik uste dut, herrian horrelako jai bat antolatzen dugunean, hori da lortzen duguna, ez? Sinbiosi bat, baina ez edozein gaiarekin edo beti badago nolabait sinbiosi hori nolabait atxikimendu konkreto batekin, ez? Ni hortan askotan gustatzen zait goraipatzea edo azpimarratzea Joseba Sarrimendiak erabilitako metafora bat, ez? Berak esaten du euskararen bilakaeran iritsi zen momentu batera non pentsatuz jendea erakarriko genuela gure komunitatera, euskararen komunitatera beste tokietara juten, ju ginen beste plazetara eta gure plazara itzuli ginenean gure plaza galduta zegoela, ez? Orduan, nik uste dut guk plaza bat eskaintzen dugu ere jaiarekin, eta plaza hori gure plaza da. Eta gure plaza esaten dudanean, euskara, euskaltzale eta Euskal Herriko nolabait lurraldetasunaren alde egiten duten, aposto egiten duten pertsonei eskaintzen diogun plaza da. Azken finean da, gure mugimendu edo sarearen nolabait parekotasuna edo nolabait kontestua. Orduan, kasu horretan, guk herriari eskaintzen diogu marko bat, jendea batzeko eta gainera batura horretan nolabait kontestu ideologiko esango nuke, politiko, baina bereziki ikuspuntu linguistiko eta kulturalean. Bai, izatez ibilaldiko jaietako helburu bat beti izaten da herri kohesio bat lortzea, ez? Eta izatez jaten garen ikastoletara edo herrietara bertoko elkartegaz elkarlan bat egitea, ez? Aurten, por ejemplo, bai, Algortako eta Getxoko elkarte pribat egongo dira gure Gitarauan, eta bai gure duguna da ikastolak eta herri kohesio bat egitea, ez? Horrez aparte bai, lortzen duguna jai bategaz da ikastola bai euren kohesio bat egitea, ez? Askotan euren ikastola handietan gehien bat ez dira euren artean ezagutzen eta ibilaldi antolatzerakoan lortzen duguna da kohesio hori bai egotea, ez? Bueno, aldaketa nabarmenak nire ustez da segurtasun arauetan, ez? Azkenengo urteetan autobus plan bat egin beharko dugu, autobus plan horretan bai azpiegitura guztien ziurtagiriak beharko dugu, ziurtagiri azpiegituran ondo montata dauzela bai, eta hori eramaten duzku bai, momenturen baten bai, jaia bera profesionalizatzea, ez? Baina, gero, egia da, gero, aurrera emateko jai bat, bolondrez pilo bat behar dugu zela, ez? Gure kasuan, gutxi gora bera, 1200 pertsona behar dugu ibilaldi bat aurrera eramateko. Baina, egia da, apurka-apurka, profesionalitasun horregaz, askotan lehen auzolanan egiten genduen gauza asko, ja ezin dugu auzolanan egin, ze ja profesional bat egon behar datzetik, ez? Por ejemplo, garai baten, eszenatokiak izaten ziren herriekoak edo herri ondoko, herrietako eszenatokiak. Ja gauzak horrek ezin dira egin, ze ja herriko eszenatokiek ezin dira torri beste herri batzuetara, ze brigada bera ezin dator, eta apurka-apurka ja profesionalitzen da, ez? Eta auzolan horretan, mantentzen dugu, baina gauza batzuk ja, esaten dut moduan, profesionalizatzen da. Zalantzari gabe gure gizarteak gerotan nolabait aldaketa azkarrago eta nolabait biziagoak bizitzen ditu, ez? Eta gizartearen erritmoa ez da beti horrela izan, ez? Gure jaia lehenengoa 77 kilometroak nolabait abiatu zen, eta geroztik jundira nolabait garatzen gainontzeko jai guztiak. Urte guzti horietan erritmoa eta aldaketak ez dira berdina izan. Eta gure nahia eta gure helburua beti izan da jaia
gizartearen errealitatean txertatzea. Egia da gure gizartea, nolabait nik esango nuke oso tradizionala dela, eta gure gizartean tradizioa kontzeptua ikutzen dugunean, batzutan txinpartak nolabait pizten direla, ez da erresa. Tradizioaren testuinguruan dauden gauzak aldatzea edo eraldatzea. Eta kasu horretan baita ere gure jaiak aldatzeko, ez da beti erresa, ez? Hor baditugu nolabait kontzeptu batzuk oso garrantzitsuak direnak eta mantendu behar direnak eta zirkuitoa dela eta edo olako gauzak, baina bai ikusten dugu gizartea juten dela aldatzen. Orduan, txertaketa horretan, eta lehen esandakoarekin, Sarriunandiaren adibide horrekin, gure plaza nolabait egokitu eta jendea erakartzeko plaza horretara, gure jaia doitu behar dugu. Orduan, gizartearen erritmoen arabera gaur egun ezinbestean doikuntzak azkarrak izan behar dira. Agian urte batean egiten du modu batean eta beste urte batean bestera batean. Orduan, jakin behar da egokitzen alde batetik momentuan dagoen egoerari eta bestaldetik ere bai ikastola antolatzaileak ere nahi duen eta markatu nahi duen nolabait jaia edo jai horren ezaugarri nolabait arabera. Orduan, nik esango nuke, orain dela 8 urte hausnarketa luze bat hasi ginen jai ereduaren inguruan, hausnarketa guzti horretatik iritsi ginen nolabait orube edo nolabait oinarri teoriko batera, eta urtero ikastolek nolabait bereganatzen dute nolabait oinarri hori aurrera emateko eta errealitate bihurtzeko. Eta errealitate hori nik esango nuke 3 eremutan finkatzen da gaur egun. Lehenengoa da jaia lotzea aldarrikapen batekin, misio batekin, zertarako nolabait erakarri nahi dugun jaia jendea gure jaiera. Bigarrena da esatea ez da bakarrik jaia egun bateko dinamika, baizik eta urte osoko dinamika da. Eta gainera dinamika guzti horretan ez da bakarrik ikastola antolatzaile batena, baizik eta lurralde horretan dauden ikastola guztien inplikazioa behar da. Eta hirugarrena da, ez dugu ahaztu behar, giro ludiko bat antolatzen dugula, eta giro ludiko horretan protagonistak gazteak izan behar direla. Beraz, eredu berri edo nolabait sustatu nahi dugun eredu berri horren arabera, 3 zutabe horien arabera bultzatu nahi dugu, eta hortan gabiltza gaur egun, lehen esan bezala, urtero doitzen eta berritzen saiakera horretan.